Ongi etorri Ezkerra Berrik antolatu duen jardunaldi honetara. Gaur Euskal Izpide egun osoan zehar goizean izango ditugu bi hitzalditan, mahai inguruan eta gero atzaldeko bi mahai ingurutan. Ezkerra Berri Fundazioan argi dugu ezein herri izan nahi badu, nortasun, balio eta ikuspegi propioak izan nahi baditu, ikuspegi, balio eta nortasun horiek gizarteari transmititu behar zaizkiola. Eta transmisio horretan, masa edabideek ezinbesteko papera dutela. Gure inguruari erreparatzea baino ez dago. Gure bi estatu handietako komunikabideek, estatu horietako ideologia nagusiaren transmititzaile finak dira. Frantzia izan liteke adibide berezi bat. Frantziako komunikabideak errepublikaren balioak eta ikuspegia transmititzen fin-fina dira. Balebide ezinbestekoak. Estaturik gabeko gurea bezalako nazio baten kasuan, bestelako esaten da egoera tamalez. Gure komunikabideetan dabiltzan berrei, erreferentei, gaiei begiratze zoiarekin, ohar daiteke bat, ez dagoela Euskal Herrian apenas komunikabiderik, herri hau nazio moduan osatzen dituzten nortasuna, balioak eta ikuspegiak islatzea bere jardueraren erdigunean kokatzen duena. Eta hori, evidenteagoa da, merkatuan nagusi diren komunikabideen artean. Bi adibide ipiniko ditut, joan dan astean aliziran harrapatutakoak. Hori irakusten dutenak. Asteazkena da, ETV-ko teleberri ikusten ari naiz, eta notizia nagusi moduan eman zuten Madrilen gertatutako autobus istripu bat. Etzen hilakorik izan, etzen saritu larrik izan. Itxuraz, notiziaren notizia omen zen, txoferrak kokainarekin positibo eman zuela. Ez dut ezago zein den nire iritzia, garai bateko elkaso kazetaren gero eta antza handiago duten berrien parte ez. Baina argi dut Euskal Espazio Komunikatiboaren testuinguruan berri horrek ez duela interesik. Paresiz gertatziteken antzeko berri batek izango zukeen bezala. Istripuaren berria notizia izatea etzen izan teleberriko editoreen aldrebeskeria edo tzikeria. Da joera bat, egoera bat, espiritu bat. Beste batzuk ere amu berari heldu ziotelako, ostegunean. Istripuaren berriak, abertzale eta euskaltzale omen den egunkari batean, Nafarroko gobernuak eginiko euskararen lehen plan estrategikoak, baina toki gehiago hartzen zuen. Ostegunean, Biharamunean, Bilbora nator. Euskal Irrati entzuten ari naiz, Faktoria. Bide batez asko estimatzen dudan programa. Arri eta zur gelditu nintzen. Faktoriaren bigarren blokea zabaldu zuten, esanez, aurreko egunean lehen aldiz, entzuna izan zela Telecinco telebistan katean trikitia. Hori guztia, algarazko eta posezko doinuan. Lehiaketako moduko programa batean izan omen zen, eta Euskal Irratiko esatariak, programa etarretako epaileak edo okezdearik aldakitzer, etxekoa bailiran bezala aipatu zituzten, Ponte izenez esaututa. Eta Telecinco gora eta Telecinco bera. Argi dago zein den referentea. Izan ere, edukiak bazuen mamia, eta merezi zuen irratitartea. Trikitiak eta breakdance estiloak fusuratzen duen Bilboko talde batez aritu ziren. Santua apaina zen, jantzia ordeak ezkagarria. Eta nik ez dagoet ezer EITB taldeko komunikabideen kontra, haien konsumitzailea naiz, eta horregatik ikarri ditut horko adibideak. Horrelako adibideek erakusten dute zeinek esartzen duen agenda komunikatiboa gurean, eta zeintzu diren erreferenteak. Gurean argi dago, estatuko komunikabidek esartzen duten agenda, eta berri dena hemen notizia da. Gainera, gero eta gehiago, globalizazioaren agenda iposatzen ari da. Horren ondorioz, urruneko edozein pasadizo berri bihur daiteke gure komunikabideetan. Espazio komunikatiboen ahoz propio izatea nahitaezkoa da. Konkurrentzia demokratikoan ikuspegi eta ikuskera desberdinak aukera berdintasunez joka dezaten. Bistakoa denez, gaur egun ez da horrela gertatzen Euskal Herrian. Beste zenbait arlotan gertatzen ez den bezalaxe. Menpekotasun handia dago, inguruko subjektu politikoek eratutako espazioekiko. Ezkerra Berren irudiko egoera hori alderantzeztu beharra dago. Nazio, herri eta kultura bezala iraun nahi badugu.
Gure referente kulturala eta gure gizarteak balioak gizartera transmititu nahi baitugu, horien erdigunean izango dituen espazio komunikatibo propioa osatu behar dugu. Zerotik ez garaziko, badirelako Euskal Herrian horretan diharduten komunikabideak, baina salto kualitatiboan beharra dagola uste dugu. Jardunaldi hauek ez dute helburua errezetan magikorik emateko. Gure asmoa xumea da, eztabaida mailaren gainean jartzea. Ideia horren zerbitzuan osatu dugu gaurko programa, 2 hitzaldi eta 3 mahai inguru. 2 hitzaldietan ikuspegi orokorrak eman ditugu. Mahai inguruetan ordea ikusperik sektorialagoak edo alderdi batetik egindako ikuspegiak landu nahi dugu. Batetik erronka digitalak dakartzan desafioak eta bestetik euskara hizkuntza irizpidea nola zertatu espazio komunikatibo horrekin. Eta azkenik Eusko Legebiltzako ordezkariak izango ditugu gurekin. Tamalez ez dira indar guztiak etorreko. Bik, obedientzia estatal garbia duten bi horiek utko indiote etortzeari. Nerekin mailan ditudan lagunak aurkeztu bizkizuet segidan. Nire ezkeretik hasitak Josu Amezaga eta bere ondoan Jerma Capdevila. Josuk Euskal Herrian ikuspegia azalduko du gaurko jardunaldi honetan. Bera, EHUko ikus-entzunezko komunikazio eta publikitate saileko zuzendaria da. Ia 3 hamarka daramar unibertsitatea lanean bereziki hizkuntza, komunikazioa eta nortasuna trimonioaren inguruan. Nor ikerketa taldearen koordinatzailea da, eta talde horrek 14 bat ikerlari biltzen ditun lehen aipatu dudan hizkuntza, komunikazioa eta nortasuna trinomioaren inguruan lanean. Bere azkeneko proiektua Multilinguan TV izenekoa da, eta komunikazio espazio nazionalen inguruan gertatzen ari diren aldaketak eta nazio nortasunen sorkuntzari dakazkioten erronkak aztertzen ari dira. Bestetik, Jerma Kataluniatik etorri zaigun, ez da Buenos Airesen jaio zen, oin dela urte batzuk. Zuzenbidea ikasi zuen bere garaian, nahiz eta bere lanak guztia kazetaritza lanetan izan da. Lagoitamargarreko hamarkadan Argentinan berri agentzia baten zuzendari ordea izan zen. Gero Katalunia etorrita El Punt diari egunkariko zuzendari hori izan zen. Katalunia Today aldizkariaren zuzendaria. 2008tik ona editorea da aldizkari digital batera katalanez, eta aldizkaria esguar da, eta honen beretizatzuna aldizkari honena da, zuzenean prestatuta dagoela gailu mugikorretan erakurtzeko. Une honetan, Nazio Digital aldizkarian nolabait edizio kontseiluaren zuzendaria da, eta nolabait aldizkari digitalen eta egunkari digitalen Kataluniako elkartearen lehendakari. Kolumnista da hainbat mediotan, eta kolaborazioak izaten ditu bai prentsan, radio eta telebistan. Eta gero badauka pasio bat, nirekin konpartitzen duena, eta ez den harritzekoa Argentinan jarritako katalana izanik, eta da errutbia. Beste irabil Josu, nahi ezunean, azaitezke. Ohar txikia bakatu Josu, ohar txikia bat. Hor daukazue wifi-a konektatzea badaukazue, hor eskubian pantaila hortan daukazue zera, bai Pasahitza eta Sarea. Eta lehenik bi hizlariek itzingo dute, eta azkeneko ordu ordenean zabalduko dugu txanda bat zuen parte hartzeak eta zuen galderak egiteko. Erresa zen. Egunon guztioi etortzeagatik, ongi etorriak saio honetara, eskerrik asko Eskerraberri eta Iñakiri egindako gonbiteagatik, eta eskerrik asko bereziki gaia plazaratu eta, horlako ekitaldi batean ateratzeagatik. Nik uste du gaia funtseskoa dela, gaurkotasun handiko gaia da, lehenago ere bazen,
baina uste dut gertatzen ari diren eta orain ikusiko ditugun zenbait aldaketen ostean are garrantzitsuagoa dela, eta orduan eskertzekoa da, norbait gaiari heldu eta lagun batzuk elkartu eta honetaz hitz egiteko eta gogo eta egiteko aukera ematea. Hori egiten saiatuko naiz, nire tartetxo honetan, eta gero debaterako aukera ere izango dugu, beraz, nik azalpen batzuk, aurkezpen batzuk egingo ditut, baina gero hitz egiteko aukera izango dugu. Aurkezpen grafiko bat prestatu dut, ideia batzuk idatziz ere emateko eta baita datu batzuk modu arinagoan eta grafikoagoan eman alizateko. Hau da. Jarri didaten erronka, edo puntua, hau da, komunikazio espazioen garrantzia herrigintzaren erronkaren aurrean. Honi erantzuten saiatuko naiz, eta horretarako honela prestatu dut nire aurkezpena. Lehenik, kontzeptuen gutxieneko definiziotik abiatuko naiz, ni komunikazio espazioaz zer ulertzen dudan, izan ere, batzuetan terminoa erabili bai, baina adiera ezberdinekin erabiltzen da, edo erabiltzen dugu, hizketan ari garenean, eta gustatzen zaite zehaztea aldela bederen zertaz hitz egiten ari naizen komunikazio espazioa. Ez nahi luzatuko honetaz, baina pare bat ideia bai, nahi nituzke argi utzi, gero jarraitu alizateko. Segidan, baita ere, nolabaiteko sarrera horretan, zergatik den nire iritziz garrantzitsua komunikazio espazioa, herrigintzaren erronkari begiratuta. Horren ostean, espazio nazionalen historia sarituko naiz apur bat, luze gabe ere, pentsatzen dualako historia honetaz eta bereziki azkeneko hamarkadetan gertatzen ari den aldakete hartzea ezinbestekoa dela gero eman nahi dugun urratsa emateko, alegia Euskal Herriko komunikazio espazioaz edo Euskal komunikazio espazioaz hausnarketa egiteko. Gu mundu batean bizi gara, mundu honetan bizi gara, eta munduan gertatzen ari direnek hemen ere badute eragina. Eta orduan horretaz ere ohartu beharko dugu. Segidan, pasatuko naiz Euskal Herriko kasura, eta ikusten duzuenez komunikazio espazioak pluralean aipatzen ditut. Nik nola ikusten duan errealitatea, hortxe azalduko dizuet, zenbait datu emango dizkizuet, zenbait analizirako gako ere saiatuko naiz eskaintzen, eta horren inguruko gogo eta ingo dugu. Eta gero, azkenengo bi puntuetan, gogoetan aurrera egiteko, puntu bi azpimarratu nahi ditut. Bata medio berrien ingurukoa. Gehien bat, irudiaren argazkia erakusten duanean gehien bat komunikabide tradizionalez arituko naiz, baina komunikazio tradizionalaz gain gaur egun, bestelako joera eta baliabide eta euskarri batzuk ari dira garatzen, eta horri buruzko gogo eta bat ere egin beharra dagoela iruditzen zait. Eta azkenik Euskal Herrian komunikazio espazio nazional bat eraikitzeko aukerei buruz ere arituko naiz, ze aukera ikusten dudan, ze zailtasun ikusten dudan, eta ze erronka planteatzen zaizkigun. Hori izango da nire hitzalditxoaren eskema. Ordu bete eman didate, ez dut uste edo nuke nahi ordu osoa betetzerik, zan bezala debaterako tartetxo bat utzi nahi nuke, edo galderetarako bedere naiz eta gero debate bate egongo den, baina, koltsoia badut, despistatzen ba naiz eta denbora badijoa, koltsoia badut. Tira, komunikazio espazioa zer den, nik zer ulertzen dudan komunikazio espazioaz. Laburre esan da, komunikazio espazioa niretza da komunikazioaz mugatutako edo komunikazioa zedarritutako espazio bat. Noraino iristen den komunikazioa, non gertatzen den komunikazioa, hori da espazioa. Beraz, gune bada, espazio bada, eta hori importantea da, ez da egitura bat. Egitura multzo batek osatzen du, baina ez da egitura bat. Ez da goitik bera ezartzen den egitura bat. Ez komunikazio espazio bat, espazio bada, gune bat, eta espazio horretan agente eta subjektu ezberdinak komunikatzen dira elkarrekin. Eta zer mugatzen du? Mugatzen du espazio hori funtsean bi elementuk edo bi elementu multzok. Batetik komunikaziorako erabiltzen ditugun bitartekoak eta bestetik edukiak. Komunikazio erabiltzen ditugun bitartekoak, batetik bitarteko materialak eta bestetik bitarteko simbolikoak. Bitarteko materialak, noski,
Komunikatzeko erabiltzen badugu ahozko hitza mikrofonotik gabe, pues orduan, noraino iristen den nire hitza edo noraino iristen den nire entzumena ahalmena, pues horrek mugatuko du komunikazio espazioa. Erabiltzen badu mikroa, zabaldu ingo dugu, eta erabiltzen badu satelite bidezko telebista edo internet bidezko telebista, planeta osora zabaldu daiteke komunikazio espazio hori, baliabide tekniko edo materialei dagokienez bederen. Beraz, horrek mugatzen du komunikazio espazioa. Ez naiz tresnez soilikari, ari naiz baita, tresna horiek erabiltzeko antolakunde, erakunde, komunikabide eta barrez ere bai. Baina beste baliabide bat, materiala ez dana, simbolikoa baizik, horrek ere asko mugatzen du komunikazio espazioak. Kasu honetan, hizkuntza, baliabide simboliko nagusia izanik ez bakarra, baina bai nagusia. Izan ere, erabili dezaket internet bidezko telebista komunikatzeko euskaraz. Nor sartu daiteke komunikazio espazio horretara, jakina, euskaraz komunikatzeko hitz egiteko eta ulertzeko ahalmena duena. Beraz, hizkuntza ere mugatzaile handia da. Gero honetaz ere gogoetatxo bat egingo du, naiz eta gero hizkuntzari dedikatuko diogun atal oso bat jardunaldi honetan. Beraz, baliabidei dagokienez, bitartekoei dagokienez, bi horiek mugatzen dute, labur esanda, nire iritziz, komunikazio espazio bat. Baina bezetik edukiek ere mugatzen dute. Hau da, zertaz komunikatzen garen, zertaz aritzen garen. Gure etxean baliabidei begiratuta, gure etxean zuenean bezala imaginatzen dut, edo bederen telebista duzuen kasuan, gure etxean jasotzen dira dozenaka telebista kanal, teknikoki gure etxeraino sartzen dira, egongelaraino, baliabide simbolikoen aldetik ulertzen ditugun hizkuntzetan sartzen dira, baina noski nien nahi sartzen telebista kanal hoiek, osatzen komunikazio espazioan, zatik ez aizkidarko interesatzen, niri bidaiei buruzko programak, sukaldeari buruzkoak, edo txutxumutxoi buruzkoak, ez zaizkit interesatzen. Ordaz, nahi sartzen espazio horietan hor daude, nahi izan ezkero sartzea badut, baina nahi sartzen. Beraz, edukiak ere importanteak dira. Honekin azpimarratu nahi dudana da, komunikazio espazioa ez da agente batzuek euren edukiak inposatzeko leku bat, hori ere gertatzen da, komunikazio espazioa gune bada, hor komunikatzen gara, hor bakoitzak bere gaiak, bere edukiak planteatzen ditu, baina jakina batzuek indar handiagoa dute, eta beste batzuek txikiagoa. Nik orain mikrofonoa dut, eta zuek ez. Eta orduan horrek ere asko determinatzen du komunikazio espazio baten izaera. Bueno, hori da nire ustez komunikazio espazioa. Zergatik da garrantzitsua komunikazio espazioa. Hemen lekurik ez diate utzi, ordenagailuak hartzen dudana. Hore, esanguratxoa. Bueno, labur, nire ustez komunikazio espazioa, maila nazionalean, zeren noski, nik esan dudanaren arabera, komunikazio espazioak oso maila ezberdinetan antolatzen dira. Niri gaur egun hemen eta hemendik aurrera interesatzen zait komunikazio espazio nazionala. Zergatik jarri diaten erronka dalako euskal komunikazio espazioa. Eta euskal esaten dugunean ari gara komunikazio espazio nazional bati buruz. Beste asko ere aipatu genitzake, baina niri ere maila nazionalekoa interesatzen zait. Bueno, komunikazio espazio nazionala zergatik da garrantzitsua. 3 dimensio aipatuko ditut. Bata gizartearen antolaketa. Komunikazio espazioa da eremu publikoaren euskarria. Eremu publikoa da eremu bat, Habermasek horregatik referentzia batzuk ipini ditute zuen eskumaldean. Habermasek asko lantzen duena, eremu publikoa da eremu bat non gai publikoak hitz egiten eta eztabaidatzen diren. Eta horrek permititzen du besteak beste politika egitea, horrek permititzen du besteak beste sistema demokratiko bat eratzea eta horrek permititzen ditu zenbait gauza. Orduan, komunikazio espazioa eremu publikoaren euskarria da alde batetik, gizarte zibilaren espazioa da baita, gizarte zibila hor egiten da presente, gizarte zibila baldin bada estatuaren boteretik gizabanakoaren ganaino doan espazio hori, erakunde, agente, antolakunde, sare eta barrez berdineko osatutakoa, gizarte zibila komunikazio espazioan agertzen da, eta komunikazio espazioan gertatzen da baita boterearen legitimazioa. Botereak, estatu botereak,
komunikazio espazioan legitimatzen du bere burua. Batzuetan, hitzarmen, akordio, itun, aliantzen bitartez, beste batzuetan, bere ideologia propioa esartzearen edo bere boterearen errepresentazioaren bitartez. Baina, edozein modutan, importantea da azpimarratzea, komunikazio espazioan gertatzen dela legitimazio hori. Bestetik, komunikazio espazioa kulturaren birsorkuntzarako espazioa da. Eta nik hemen, esplikatu beharko nuke, komunikazioa eta kultura nekez bereizten ditudan terminoak direla. Ez bereizten ez ditu dalako, gauz ezberdina dira komunikazioa eta kultura, baina batera doaz. Kultura, Latinamerikako autore bat jarraiki, kultura sistema bat bada, komunikazioa prozesua da. Batak dut dimentsio sistemikoa, besteak prozesuala. Orduan, komunikazioaren bitartez kultura sortu eta bir sortu egiten dugu. Eta kulturaren baitan komunikatzen gara, eta kulturaren bitartez komunikatzen gara. Beraz, biak daude zinbestez lotuta. Orduan, komunikazio espazio batean gertatzen da kulturaren birsorkuntza. Kasurik behar bada ikusgarriena edo esplikatzeko errezena hizkuntzarena da. Hizkuntza komunikazioaren bitartez birsortzen da eta komunikazioaren bitartez eraldatzen da. Beraz, hizkuntzaren biziraupenarako behar dugu espazio bat non hizkuntza praktikatu aldugun. Eta hori da komunikazio espazio bat. Eta hirugarrenik, komunikazio espazioa importantea da talde nortasunen eraikuntzarako. Taldeak, nazioak, adibidez, nazioak komunitateak dira, komunikazio horiek komunitate horiek pertsonek osatzen dituzte, eta pertsona horiek zuzenean edo zeharka, komunikabideen edo beste eragile batzuen bitartez, harremanetan daude. Eta orduan, talde nortasuna ere komunikazio espazioan eratzen da. Beraz, hiru dimensio hauen erustez oso importantea dira, gizarte antolaketa kulturaren bizkorkuntza eta talde nortasunen eraikuntza. Eta, esan bezala zenbait autore ekarri ditutona, bakarrik referentzia moduan ager daitezen, 1953an Deutschek esaten zuen nazioa dela partekatutako esperientzien inguruan komunikatzen den multzoa, Anderson, hainbestetan aipatua, Andersonek definitzen du nazioa komunikabidek bitartekotutako komunitate gisa, Habermas denik aipatu dut, eremu publikoaren euskarria da komunikazio espazioa. Kurranek sartzen dio Habermasen kontzepzioari adierari nire ustez interesgarria den kontu bat, eta gero aipatuko du berriro, komunikabidetako aisialdia ere politikoa da. Hau da, Habermasek eremu publikoa eta aipatzen duenean gehien bat politikan ari da pentsatzen. Politika zer den, eremu publikoa sortzen da Frantziako iraultzaren inguruan, lehenago Inglaterratik sortzen da, gai politikoak eztabaidatzen dira, eta politika du gehien bate, nolabait esan dezagun, politika zentzu estuan hartuta, politika du gehien bate Habermasek buruan hori aipatzen duenean, baina Kurranek gehitzen dio zerbait, eta gaur egun oso ekarpen ona iruditzen zait, komunikabidetan zabaltzen eta partekatzen diren eduki guztiek osatzen dute komunikazio espazioa eta eremu publikoa, baita aisialdiakoak ere bai. Eta gaur egun komunikabide tradizionaletan bederen eta sarean ere neurri handi batean gehien partekatzen o gehien mugitzen diren edukiak aisialdikoa dira. Politikoa dira ere bai, filmak ere politikoa dira, iragarkiak ere politikoa dira, zergatik bizortzen dutelako irudi bat, ideologia bat, nazio bat, komunitate bat, eta horiek ere hartu behar ditugu kontuan. Eta azken aipu bat, itzuliko naiz honetara ere bai, Kataluniatik datorrena, Gifreuk egiten duena, komunikazio espazioa da estaturik, eta hor K bat faltazte dela konturatzen ez, parkatu, estaturik gabeko nazioak eraikitzeko bidea. Nazio batek estatu egiturarik ez badu, baldin badu komunikazio egiturak, komunikazio espazioa eratu dezak eta nazio gintza egiteko modu bada. Aipu hauekin ez dut esan nahi nazioa, komunikazio nazioa edo nazio soila denik. Nazioak ez dira soilik onarritzen komunikazio espazioetan. Eta horren froga daukagu bertan, Euskal Herrian. Bada Euskal Nazio bat, nik uste dut hori edozeinek defendatuko duela, bada Euskal Nazio bat,
eta komunikazio espazio oso urria daukagu, gero ikusiko dugunez, eta historikoki apenas eduki dugun. Eta hala ere, nazio bat gara. Beraz, esan daiteke komunikazio espaziorik gabeko nazioak badirela izan. Zergatik nazioa, komunikazio espazioa baino desente gehiago delako. Baina, komunikazio espazioak ere garrantzitsuak dira. Eta komunikazio espazioetan bir sortzen dira nazioa osatzen duten beste zenbait elementu. Hizkuntza jadanik aipatu dut, kultura, oroimen historikoa, harremanak, eremu publikoa eta bar. Beraz, garrantzitsua da komunikazio espazioa, oso garrantzitsua nire ustez. Nazio ez da soilik komunikazio espazioa, baina oso garrantzitsua da. Hau bai, nahi nuke argi utzi. Bueno, definizioak alde batera utzita, egoazen historia purtsu bat egitera. Historia hasiko naiz egiten Frantziako iraultza abia puntu bezala hartuta, zergatik, Frantziako iraultza hartzen dalako estatu nazio modernoaren sorrera puntu gisa, horregatik hartzen dut. Orduan, lau etapa beriztuko ditu. Lehenengo etapa batean, eta lehenengo etapa dator, 18. mendearen amaieratik, 19. mende osoa, eta 20. mendearen lehenengo erdian gutxi gora bera, 1960ko hamarkadara arte gutxi gora bera. Esan dezakeguna da nazio espazioak, komunikazio espazio nazionalak, joan direla eratzen estatu nazioen eraketarekin batera. Frantziako iraultza gertatzen denean adibidez, Frantzian dagoen astekari edatuenak edatzen ditu 1600 ale Frantzia osoan. Beraz, ez dago masa komunikabideri gaur egun ulertzen ditugun moduan. Gero, 19. mendean, prentsa badoa edadura hartzen, edadura gero eta handiagoa, eta iadanik 20. mendean, irratia lehenengo, telebista geroago, sinema tartean, eta abar, hoiek bilakatzen dira masa komunikabide, eta hoiek permititzen dute komunikazio espazioa gizarte osoaren gana, edo ia osoaren gana, iristea. Hori gertatzen da, estatu nazioa eratzen ari den bitartean, eta haren eskutik. Ez dira bi prozesu paralelo, ez eskutik, elkarri eskua emanda gertatu diren prozesua dira. Gure kasuan adibidez, ikusi dugu telebistarekin. Telebistaren jaiotza eta telebistaren edapena gertatzen da estatu konkretu baten barruan, gertatzen da frankismoaren barruan. Frankismotik ezin da bereiztu telebista ereduaren ezarpena. Orduan, nolako estatua, halako komunikazio espazioa eratu da munduko txoko guztietan. Orduan, komunikazio espazioak eratzen dira historikoki nazio estatuei loturik, eta zer gertatzen da estaturik ez duten nazioekin. Pues ez dutela aukerarik olako espazioak eratzeko. Eta orduan, horregatik esaten dut, daztapenean baztertuenak ziren kezu, nortzu ziren baztertuenak estatu nazioaren eraikuntzatik kanpo gelditu ziren herriak edo komunitateak. Horiek ziren kezu. Bigarren fase batean, eta nonbait datak jartzearren, ipiniko dute 60ko, 80ko hamarkaden tarte hori, bigarren fase batean, beste batzuk hasten dira jadanik ejatzen, jadanik estatu batzuk ejatzen dira, eta estatu horiek bereziki dira deskolonizazioaren ostean sortutako estatu berriak, 19. mendean zehar sortutako estatu berriak. Estatu berri horiek aldarrikatzen dutena da, independentzia politikoa lortu dugu, baina zer gertatzen da independentzia kultural eta komunikatiboarekin. Eta orduan, hamarkada horietan topatzen dutena da munduan ari dela zabaltzen, kultura mota bat, kultura anglosajoi bat, gehien bat estatu batuetatik, baina soilik datorrena, kolonien kasuan metropolietatik ere datorrena, ari direla zabaltzen komunikazio espazio berriak, eta orduan herrialde horiek, estatu horiek aldarrikatzen dute euren eskubidea komunikazio espazio eta kultur espazio propioak izateko. Hor salatzen da kultur imperialismoa, kontzeptua garai hortakoa da, kultur imperialismoa, imperialismo politikoa amaituta omen, ekonomikoa hor dago, kulturala ere bai, eta hor aldarrikatzen da, hor diapositiban agertzen da bezala, nazioarteko komunikazio eta informazio ordenu berria.
hor mugimendu oso bat egon zen, hau islatu zen gero ikerkuntzan ere, lerro oso batean, eta bar. Eta hemen kokatzen da, guretzat referente bat izango da, Kataluniatik egiten den aldarrikapena. Josep Gifreuk, 1991an argitaratzen du liburu bat, Construir l'espai català de comunicació, eta hor, Gifreuk planteatzen du guretzat oso erakargarria den ideia bat, alegia, estaturik gabeko nazio batek komunikazio espazioa eraikitzen badu, nazio gintza egiten du. Estatua eduki arte bederen eraiki dezagun komunikazio espazioa. Gifreuk edan du munduan gertatu diren aldarrikapen horietatik, hortik edan du, eta esan du, kontxo, Latinamerikako estatuek aldarrikatzen badute espazio propioa, Kataluniatik ez dugu aldarrikatuko, oseatik ez dugulako estaturik, ez eta aldarrikatu egiten du. Eta orduan hor, bada ekarpen oso interesgarri bat. Hirugarren fase batean jadanik haundi batzuk hasten dira baita kezkatzen. Jadanik komunikazio espazioaren hausia ez da soilik baztertuena edo ez da deskolonizatutako herrialde edo estatuena, ez. Potolo batzuk ere hasten dira kezkatzen. Eta Frantzia eta Belgika dira adibide. 80ko hamarkadan gertatzen dira mundu mailan globalizazioari ateak eta gasolina eman zizkioten zenbait mugimendu, besteak beste nazioarteko merkataritza erakundearen sorrera, eta horren inguruko negoziazio guztiak eta bar, eta hor funtsean planteatzen dena da mundu mailan permititu behar da kapital eta merkantzien garraio eta ibilera librea. Autoak, arropak, torloiuak eta abar, eta kapitalak ere bai. Eta orduan Frantziak eta Belgikak eta beste estatu batzuk altzatzen dute atzamarra, eta zetute kontuz, baina kultura ez. Kultura ez. Sartu itzazu zure auto japoniarrak edo zure kamiseta biendandarrak, baina kultura ez, kultura guk ipiniko dugu. Nolabaiteko protekzionismoa, orain modan dagoena, aldarrikatzen dute batzuek kulturarako. Hor debate handi badago, debate horretan gizon bat grazioso samarra, zerbait esatearren, Jose Maria Aznarrek esaten du kultur salbuespenaren aldarrikapena, kulturalki ahulak direnen aldarrikapena da. Eta arro-arro, berak horren aurka kokatzen da. Bueno, edozein modutan, Frantzia, Belgika eta beste batzuek aldarrikatzen dute kultur salbuespena, alegia, estatu batek, akordioak, merkataritzai buruzko akordioak akordio, estatu batek eskubidea du bere komunikazio eremua, bere komunikazio espazioa eta bere kultur espazioa babesteko eta mugak jartzeko, eta hori onartu egiten da itun horietan eta handik urte batzutara UNESCOk ere onartzen du. Arau hori onartuta gelditzen da. Hemen ikusten dugu jadanik estatu handi batzuk ari direla kezkatzen komunikazio espazio nazionalen egoerari buruz. Eta ordura arte, espazio nazional horiek oso sendoak izan dira. Frantzian oso sendoa izan da, baina ja ikusten dute arriskua. Eta hasten dira mugimenduak. Hau guretzat erreferente bada. Zeren, Frantziak eskatuta badago, bere estatu osoarekin nola eskaragu egongo. Eta laugarren fase batean bezurratz bat gertatzen da, eta jadanik ez dira soilik Frantzia edo Belgika bezalako estatuak kezkatzen direnak. Jadanik danak kezkatzen dira. Baita potentenak estatu batuak beraiek ere. Hor, ekarri dizuet Tomlinsonek aipu hori oso 1991koa da, baina oso argi ikusi zuen autore honek egoera. Globalizazioarekin baita potentzia handienak ere eta estatu batuak ditu buruan, baita potentzia handienek ere ikusiko dute euren kultur batasuna, euren kultur koherentzia pitzatzen. Globalizazioak hori ere ekarriko die potentzia handienei. Eta ordan hemen egiten du kultur imperialismoaren kontzeptuaren kritika bat, eta esaten du ez, orain dagoena, ez da imperialismoa, orain dagoena da, nolabaiteko kaosa. Globalizazioak maila honetan ekarri du nolabaiteko kaosa. Ipiniko dizkizuet, egoera honek estatu batuetan sortzen dituen beldurren adibide bi, edo zergatik sortzen duen kezka estatu batua bezalako toki batean gai honek. Bata da telebista bidezko satelitearena. 2004an egin nuen kontaketa bat munduan edatzen ari ziren satelite bidezko telebista kanalak 6 hizkuntzetan ari ziren. Eta honako datua topatu nuen. Estatu batuetan esparkatu, mundu osoan, ingelesa
ofiziala ez den herrialdetara zabaltzen ziren 1000 telebista seinale satelitez. Hau da, nolabaiteko imperialismoa. Hemen ez dugu ingelesez egiten, baina ingeles oso telebista dago. 1000 seinale mundu osoan. Baina aldi berean, Estatu Batuetara sartzen ziren 900 seinale ingelesa ez den hizkuntza batean. Hau da, leihoa zabaltzen duzunean, kanpora doa airea, baina barrura dator airea. Eta Estatu Batuei hori gertatu zaie satelite bidezko telebistarekin. Eurek inbaditu egiten duten mundua euren telebistekin. Bai, baina munduak ere inbaditzen ditu haiek euren telebistekin. Eta orduan hor gertatzen da mugimendu kezkagarria. Eta bigarren datua, grafikoan daukazuena, eskumako grafikoan daukazuena, Estatu Batuetako horreldako datu batzuk dira. Marra urdinean daukazu Estatu Batuetako biztanleen artean, kanpoan jaiotakoen portzentajea. Ikusten duzuenez, 1920an 13,14 inguruan dabil, 1910ean 5%ra jaisten da, eta 1915ean 13,14 dabil berriro. Baina marra gorriak erakusten duena da Estatu Batuetako biztanleen artean etxean ingelesa egiten ez duten biztanleak. Eta datua pasatu da, 1980tik hor hasi zen zenbatzen datua. 1980tik, 2015era datua pasatu da 11,11tik 11,21. Gaur egun Estatu Batuetan bizi direnen bostetik batek etxean ez du ingelesez egiten. Eta datua gora doa, azkenengo 2-3 hamarkadetan oso gora gainera. Ez dute ingelesez egiten etxean, jakingo dute, baina ez da ohiko hizkuntza. Gainera ikusirik ze diferentzia dagoen kanpoan jaiotakoen eta etxean beste hizkuntza bat egiten dutenen artean, diferentzia 10 puntukoa da, pentsa daiteke hizkuntza horiek ez direla soilik kanpotik etorriak, baizik bertan ari direla bir sortzen, familia horietan ari da hizkuntza horiek bir sortzen. Horiek denek, edo ia denek, dute aukera euren hizkuntzako telebista jasotzeko etxean, lehen satelite bidez gaur egun interneten. Orduan, horiek etxean dauden bitartean telebista ikusten eta abar, ez daude beti Estatu Batuetako komunikazio espazio hegemonikoaren baitan. Beste espazio batzuetan daude, espazio transnazionalak dira, beste hizkuntza batzuetan garatzen diren espazioak, beste herrialde batzuetako referenteak ematen dizkietenak, eta abar. Egongo dira beste komunikabide batzuk ikusten. Honek sortzen du Estatu Batuetan kezka handia. Eta ez Estatu Batuetan soilik, honek sortzen du kezka Europan, eta honek sortzen du kezka Australian eta toki askotan. Alegia, potentzietan, Tom Lisonek esango zuen moduan. Zer gertatzen ari da Estatu Batuetan gaur egun? Historiari erreparatuta esaten nuen herrialde batzuk eskatzen direla, 60-70 hamarkadetan eskatzen dira kultur imperialismoagatik. Hau da, globalizazioa hasi da hastapenetan ari da, 80 hamarkadan gehiago, 90 hamarkadan ari gehiago, hasi dira goitik bera datorren globalizazioarekin keskatzen. Eta goitik bera dira enpresa handiak datoz, inbaditzera, botere handia datoz, inbaditzera, komunikabideak satelitetik datoz, eta abar. Baina, dakizuenez, badago beste ikuspegi bat globalizazioari buruz, beti gorako globalizazioa aipatzen duena, eta da jendeak bere migrazio mugimenduetan maletan eramaten duena. Eta jendea migratzen danean herrialde batetik bestera, igual ondasunak oso gutxi eramango ditu, baina kulturak eramaten ditu. Eta kultura horiek eta hizkuntza horiek harremanetan jartzen dira gaur egungo komunikabidei esker, harremanetan jartzen dira beste komunikazio espazio batzuekin. Eta orduan hortik sortzen da beti gorako globalizazioa. Estatu Batuetan beti gorako globalizazioari bildur handia diote. Eta orduan orain zer nahi dute? Muga bat ipini, harresi bat eraiki. Zertarako beste globalizazio hori dakarkiguten hoiei bidea mosteko. Ez eren, beste hoiek ez datoz ona integratzera, beste hoiek datoz direna izatera gure herrialdean. Eta orduan horrek sortzen du erreakzio bat. Erreakzio bat goian gertatzen dana, botere guneetan gertatzen dana, Trump, eta erreakzio bat behean gertatzen dana, herri klaseetan gertatzen dana, Trumpi botoa ematen diotenen artean. Hori bezalakoak prest daudenak eurek harresia eraikitzeko. Orduan, nire ustez, mugimendu hauek erakusten dutena da ze kezka dagoen herrialde sendoetan, estatu sendoetan, ze kezka dagoen euren kultur eta komunikazio espazioen babesarekin.
Kezka handia dago. Beste pare bat adibide, Alemaniatik eta Britainianditik. Alemanian, normalean, 2000 garren urtera arte gutxi gora bera izan duten immigrazio politika oso segregazionista izan da. Turkiarrak etorriko dira ona, lan egingo dute, aparte dukiko ditugu, eta gero etxera bueltan jubilatzen direnean. 2000an hasten dira gauzak aldatzen Alemanian, eta saiatzen dira, jende hori apur bat integratzen. Jadanik eskola segregatuak ez dizkiete ematen, eta barretar. Eta nolabait hurbiltzen dira eremu multikulturalistago batera. 2010an Angela Merkelek deklaratzen du modeloak porrot egin duela. Porrot egin du, multikulturalismoak porrot egin du Alemanian, eta berriz ere planteatzen dute atzera buelta bat egitea. Britainia Handiak beti esan du, harrotasunez gainera, modelo multikulturala defendatzen dutela. Euren dutela, jendea integratu, eta errespetatu kultura ezberdinak. Eta urte berean, urtean, Cameronek ere gauza bera esaten du. Multikulturalismoak porrot egin du. Hau da, herrialde hauek ere ikusten dute, estatu hauek ere ikusten dute euren kultur eta komunikazio batasuna ari dela pitzatzen. Eta ordan sortzen dira, zenbait mugimendu, maila intelektualean, kale mailan, maila politikoan, eta bar, honen kontra. Azken adibide bat, Frantziatik nola ez, datorkigu 2007tik 10 egon zan ministerio kurioso hau. Nazio nortasunaren ministerioa. 1789an egiten dute iraultza frantsesa, ordutik saiatzen dira nortasun nazional frantsesa ezartzen alduten medio guztietatik, eta oraindik 2007an ikusten dute beharra ministerio bat sortzeko propio helburu horrekin. Zer dago azpian? Nire ustez gauza bera, beldur bera. Hau da, gure nazio izaera arriskuan dago. Eta zerk jartzen du arriskuan? Beti gorako globalizazio horrek eta datozkigun emigrari hoiek euren beste komunikazio espazioetara sartzeko duten aukera. Lehen satelitea zen, gaur egun internet da sateliteaz batera. Eta orduan hor pitzadura gertatzen da. Komunikazio espazio nazionalak ari dira neurri batean pitzatzen. Hau da, historiari dagokionez planteatu nahi nuen eskema. Zertarako, guk ere pentsa dezagun, hauek denek arazo handi hauek baldin badauzkate, guk ez daukagunak estatu batuetako indarra, ez daukagunak Frantziako estatuaren indarra, eta abar, ezer gutxi daukagunak, ze aukera izango dugun gure komunikazio espazio propioa eraikitzeko. Horretarako egin dute historiatxo. Bueno, pasa egitezen beraz, gure egoeraren azterketara, komunikazio espazioak Euskal Herrian. Saiatu naiz koloreak sartzen berez oso iluna den realitate bat adierazteko. Nik horrela ikusten ditut komunikazio espazioak Euskal Herrian. 3 espazio nagusi, beti ere espazio nazionales, edo sasien nazionales ari garelarik, 3 espazio nagusi azpimarratuko nituzke, edo beriztuko nituzke. Bata espazio nazionala, bestea autonomiko regionala, eta 3. espazio estatala. Espazio nazionalaz esan nahi dudana da, marko autonomikoetatik haratago doan espazio bada, batzuetan 7 probintziak, edo inkluso 8, baldin eta diasporak osatzen badu 8garrena, hartzen dituena, beste batzuetan erabat iristen ez dana, baina edozelan ere espazio autonomiko juridikoa gainditzen du, eta espazio nazional horietan agertzen diren komunikabide nagusiak, telebistaren kasuan, bi dira, EITB-ren telebistak, irratiaren kasuan nagusiki bada, ez da bakarra, baina nagusiki bada, EITB, eta prentsa idatziaren kasuan 3 talde, edo 3 komunikabide, notiziaz taldea, herrialde bakoitzean, hegoaldeko herrialde bakoitzean egunkari baduena, Berria eta Gara. Eta Garak, lehenago iparraldean eduki zuen jurnal, eta gaur egun daukan aztekariarekin, eta bar. Horiek osatuko lukete komunikabide nagusietara joan da, nire ustez komunikazio espazio nazionala.
Zergatik esaten du nazionala? Batetik, jadanik esan dut euren edaduragatik. Batzuk Euskal Herri osoan edatzen dira, beste batzuk ez dira Euskal Herri osoan edatzen, baina gainditu egiten dute espazio autonomikoa. Baina bestetik ere euren edukiengatik. Nola edo ala, lehen ere esan dut edukiak importantea direla komunikazio espazioa definitzeko, nola edo ala badago aitorpen bat Euskal Herria nazio bat dela. Baina gehiago fijatu naiz, egia esan, edaduran edukietan baino. Bigarren, espazio bat autonomiko regionala ditu dut, eta horiek mugatzen dira gehien bat espazio autonomikora. Prentsaren kasuan daukagu Bozento taldea, bi egunkari nagusirekin, Diario Vasco eta El Correo, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan, eta gero daukagu Diario de Navarra, herrialdeko eta komunitate autonomoko edadura duena. Eta gero bestetik daukagu Sud-West. Sud-Westek esango diazue, horrek espazio autonomikoa gainditzen du, ez dago autonomiarik iparraldean. Hori da espazio regional bat, horregatik gehitu dut koletilla hori, regionala. Eta gero telebistaren kasuan, Navarra Telebizionen kasuan dago. Komunitate bateko, telebista bezala, komunitate horretara bere edukiak edadura mugatzen duena. Badira, bestelako komunikabide batzuk baita, baina nagusiak hartu ditut hemen ere berdin. Irratien kasuan, ez nuke azpimarratuko bat ere. Eta gero espazio estatala, pues noski, edadura estatu osoan daukatenak, estatu frantses zein espainolean daukatenak, eta ikuspegiz eta edukiz eta ere nahiko estatalak direnak. Telebistaren kasuan ez ditut aipatuko, baina asko daude, bai Frantziaren kasuan, bai Espainiaren kasuan, askoz gehiago daude. TDT guztiak sartu ditute logo bakarraren barnean, baina hor daude kanal asko. Gero irratiaren kasuan ere ugari dira, eta azkenik prentsa idatziaren kasuan ere, eraguzietako prentsa hartzen badugu, horiek danak hartzen dira. Beraz, lehenengo irudi bat gure, komunikazio espazioak Euskal Herrian gaur egun nola dauden eratuta, hemen ikusten da. Saiatu nahi hau zenbakietara ekartzen alegia, ze pisu du komunikazio espazio nazional bakoitzak. Eta ordan egin dudana izan da, komunikabide hauek zenbat jenderen gana iristen diren, eta horren arabera zenbat jende sartzen den gehiago edo gutxiago, baina zikeran egunero behin sartzen da espazio batera edo bestera. Hori dena kuantifikatzen ahalegindu naiz eta hau atera zait. 3 komunikazio espazio. Zenbat eta ilunago, orduan eta sendoago. Orduan, komunikazio espazio nazionala, lehenengoan eskarretara daukazuena, komunikabide horiek eusten dutena, gutxi gora bera horra gertzen den presentziarekin daukagu. Esan behar dut, iparraldeko probintziei buruzko datuak estimazioak direla, iturri ezberdinetan oinarrituak eta ez direla oso sendoak. Baina, hegoaldeko, lau herrialdetako datuak, horiek ziesetik aterata daude. Beraz, sendo samarra direla esango nuke. Iparraldeko aldiz estimazioa dira. Bueno, zer ikusten dugu, oroar, espazio nazionaltzat argenezakena, zenbatki bat ematearren, iristen da populazioaren eren batera gutxi gora bera. Herrialde ez herrialde, aldeak badaude, nabarmenak, baina zenbaki potolo bat ematearren, esango nuke, eren bat, zertxo behi gehiago 140 behar bada. Populazioaren 150 berrogei sartzen da egunero zikeran behin, edadura nazionaleko komunikabide batera. Hori da, datuak adierazten duena. Espazio autonomiko regionala, ikusten duzuenez, apur bat ilunagoa da, apur bat sendoagoa da, era berean. Eta ikusten dugu, populazioaren eguneko ia 50 hegoaldean eta apur bat gutxiago iparraldean sartzen dela egunero espazio horretan. Parte hartzen du egunero espazio horretan. Espazio estatala ilunena da. Ez dakit zenbakiak berizten diren, baina esango dizuet Bizkaian dela 180, Gipuzkoan 75, Araban 180, Nafarroan 185, eta iparraldeko probintzietarako batez besteko bat atera dut 188. Beraz, espazio nazionalean sartzen gara Euskal Herritarren 180 gora egunero. Egunero sartzeak ez du esan nahi denbora berdina ematen dugunik batean bestean edo bestean. Hori ere aztertu beharko litzateke eta ez dut aztertu behar bada naizelako ausartu. Baina oinarria hauze da.
Beraz, 3 komunikazio espazio ezberdin dauzkago Euskal Herrian, eta horietatik zenduena inolako zalantzari gabe, espazio estatala da. Espazio estatalak, noski, 2 espazio ezberdin direlako frantsesa eta espainola. Euskal Herria ez da komunikazioan oinarritutako nazio bat. Lehen esaten nuen nazioak ez direla soilik komunikazio egitateak, eta honek erakusten du Euskal Herria nazioa bada, sinisten badugu nazioa dela, ezin esango dugu komunikazioan oinarritzen denik. Oinarrituko da beste zerbaitetan, baina komunikazioan ez gaur egun. Hau da, egoeraren laburpena, baki batzuetan ipinita. Historia egiteko datu gehiegi ez neukan, polita litzateke azkenengo 30 urtetako historia egitea, baina datu horiek eskuratzerik ez dut izan oraindik, eta orduan azkenengo 8 urtetako historia bai erakutsi dezakegu. Ez dago aldaketa larregi. Hauek Euskal Herriko datua dira, iparraldea utzi dut urtez urteko daturik neukalako, baina gauza berbera ikusteko beste modu bada. Gris ez daukagu, komunikazio espazio estatalera zenbat jende sartzen den egunero, 2008tik ona, eta gorriz autonomikoan eta urdinez nazionalean. Komunikazio espazio estatalak mantendu da, zegoen tokian, gora bera batzuk izan ditu, injekzio polit bat eduki zuen 2010ean telebista digitalekin, telebista digitaleko kanalekin, eta horrek lagundu dio eusten. Espazio autonomiko zatar dezakegunak zertxo bai gora egin du presentzian, eta espazio nazionala deitu genezakenak eutxi edo pitin badi eitxi. Edo zelan ere, eitxiera ez da oso nabarmena. Esan genezake eutxi egin diola. Herrialde begiratzen badugu ez dago aldaketa handiegirik. Antzeko eskema da guztietan. Ñabardura, ez dago handiegirik. Eskema berbera da, komunikazio espazio nazionala nagusi, komunikazio espazio autonomiko regionala eta estatala nagusi, autonomiko eta regionala eta nazionala, parez pare. Lurralde batean bate igual apur bat gehiago, beste apur bat gutxiago, baina oso antzekoak. Eta azken urtetako bilakaera ere, ez da bereziki aldakorra izan. Bueno, medio berriak. Orain artea aztertu ditugunak, prentsa, telebista eta irratia dira. Baita interneten bitartez edatzen diren prentsa, telebista eta irratia. Horiek ere kontuan hartu ditut. Irratiaren kasuan webguneak, ez irrati emanaldiak beraiek. Hori ez du behar daukat. Zer gertatzen da medio berriekin? Datu hauek atera ditut Eusko Jaurlaritzak Bizkaia Araba Gipuzkoan, beraz hauek ere mugatua dira, Bizkaia Araba Gipuzkoan egindako inkesta batetik 2015ean argitaratu zen inkesta, eta hor jendeari galdetzen zaio besteak beste nondik hartzen dituen kirolekoak ez diren albisteak. Hemen beste muga badago. Lehen esan du komunikazio espazioa osatzen duela informazioak, baina osatzen du baita aisialdiak. Eta informazioaren barruan kirola ere importantea da, eta komunikazio espazio oso importantea zehatzen du, egituratzen du. Hemen horiek kanpoan daude, beraz datuak oso partziala dira, baina lehenengo ideia bat ematen digute. Jendeari galdetu eskero nondik jasotzen dituen kirolekoak ez diren albisteak, egunero, emaitzak ezkerreko grafikoan dauzkazue 2004tik 2014 bitartean, 2 urtean behin egindako inkesta bat baita. Telebista da, informazio mota horretako iturri nagusi, zalantzari gabe, eta hala izan da, azkenengo 13 urtean. Telebista nagusi alde handiarekin. Aldaketa batzuk egon dira, baina 2010tik ona berriz ere egin du gora. Gero, irratia eta paperezko prentsa parez pare dabiltza, eta 2010tik aurrera hasi izan neurtzen internet bidezko, informazioa jasotzeko gune gisa. Eta ikusten duzuenez, hazkunde oso handia izan du, 2010ean 10 inguru, 2014an 10 gora. Hirukoiztu egin da bere presentzia. Baina,
Begiratzen badugu internet, jendeak internet esaten duenean zeri buruz ari den, eskumako lehenengo grafikoan daukazue, jendeak internet esaten duenean, esan nahi du, portzentaje handi batean, komunikabideetako webguneak. Nik informazioa internetetik jasotzen dut, bai, baina nondik? Berria.eusetik, berria.eus interneteko atari bada, baina era berean egunkari tradizional baten ataria da. Beraz, hori ere hartu behar dugu kontuan. Bigarren informazio iturria interneten Facebook da, hirugarrena Twitter, laugarrena blogak eta bestelako foroak. Eta beko datua, interesgarria da oso baita, jendeari galdetzen zaio, albisteak nondik jasotzen dituzu, komunikabide tradizionalitatik soilik, edo komunikabide tradizionalitatik eta internetetik, edo internetetik soilik. Internetetik soilik, informazio mota hau beti ere, mugak kontuan hartu. Internetetik soilik informatzen diren biztanleak 1% dira. Orduan, kontuan hartu beharreko eremu bada, medio berriena, teknologia berriena, baina gaur egun bederen, pentsa genezake hemen falta dela isialdia, hemen falta dela kirola eta bar, gaur egun bederen nire hipotesia da komunikabide tradizionalek dutela oraindik ere nagusitasuna. Joerak begiratu behar dira, zeren gaur egun dagoena hemendik 5 urtera oso ezberdina izan daiteke. Orduan, joerei oso adi egon behar da. Baina gaur egun errealitatea honelakoa da. Beste alde batetik ere kontuan hartu behar dugu gauza bat, joerak importanteak dira. Komunikazio mota berrietan, medio berrietan, gazteek presentzia handia daukate eta gazteak etorkizuna dira, jakina. Baina gaur egun, argazki bat egiten badugu, gazteak gutxi dira. Gaur egun, Baskongadetan, jende gehiago dago 30 urtekoa, 18 urtekoa baino. Orduan, nahi badugu pentsatu gaur egun Euskal Herria, pentsatu behar dugu, oraindik ere komunikabide tradizionalek pisu handia dutela. Eta komunikabide tradizionalen barruan, telebistak. Mendik 5 urtera, 10 urtera, aurreikusi beharko dugu zer datorren, eta prest egon beharko dugu. Baina gaur egungo realitatea hori da. Horregatik datu hori nahi nuen azpimarratu azkenengo gaztatxo horrekin. Aurrera ingo dut. Euskal komunikazio espazio bat eraikitzeko aukerak. Funtzean nik bidebi ikusitakoak ikusita, bidebi ikusten ditut Euskal komunikazio espazio bat, espazio nazional bat eraikitzeko aukerak. Eta euskara saiatu naiz definitzen komunikazio esparrua bata, komunikazio eremua bestea. Esparrua zer da? Esparrua da gune itxi bat, itxidura bat duena. Eta eremua zer da? Gune ireki bat, itxidurarik ez duena. Orduan, horrela irudikatzen ditut nik espazioa eraikitzeko moduak. Bata itxiz, ipiniko ditugu arauak, ipiniko ditugu mugak eta bat, da bestea modu ireki batean, baina indar zentripeto ez hornituta. Hau da, erakarri egingo duen espazioa. Ez aiatuko naiz labur-labur biak esplikatzen. Komunikazio esparrua, esparru arautua. Zer egin behar da komunikazio espazio bat eraikitzeko bide honetatik? Egin behar dana da komunikazioa arautu. Eta orduan, botere politikoak arauak ipini behar ditu. Telebista emana dituzu, lizentziak, emakideak nik antolatzen ditut, eta emango ditut emakideak baldintza hauekin, telebistan, irratian, eta ez dakiz zer. Ez dakiz zer komunikabide edatzeko arauak ezarriko ditut, eta arauen horien barrian egongo dira baldintzak. Eta baldintzak izango dira, halako edadura, halako edukiak, halako arauketa da, azken batean. Horrela, izten dozu espazio bat, eta saiatzen zara bilakatzen komunikazio espazio. Zer egin da orain arte, arlo honetan, zer egin da orain arte Euskal Herrian, telebista eta irratien kasuan, adibidez, ezer gutxi egin da, esango nuke. Ez dago apenas komunikazio legerik. Adibidez, telebistaren kasuan, orain debatean dago EITB, EITB-ren legea 1982koa da. 1982tik ona zenbat lege aldaketa egon dira ikusentzunezkoen arloan, Euskal Herrian. Oso gutxi, oso lege gutxi aldatu dira. Zerrenda bat ekarri dut,
adibide batzu, Katalunian, 83an sortu zen Kataluniako telebista lege batekin, geroztik 2005ean egon zen aldaketa legal handi bat, 2007an beste bat, 2012an beste bat. Espainian egon dira aldaketak, 80an, 83an, 87an, 94an, 95an, pilo bat. Britainia hundian egon dira 84an, 90an, 96an, 2003an. Hemen, ez da arautu. Pentsazazu ezen bat aldatu den komunikazioaren mundua, azkenengo 30 urtean, eta legea ez da aldatu. Ez daukagu ikusentzunezkoen kontseilurik Bizkaia, Araba, Gipuzkoan. Nafarroan egon zen bat, han egon zen asmo bat. Gero porrot egin zuen, baina egon zen bat, hemen ez daukagu. Tokiko telebistak arautu ziren, eta sortu ziren ez ziren tokiko telebista, ziren telebista hundiak, asko maila estatalekoak, tokikoz mozorrotuta. Hori izan zen. Irratiekin segertatu zen, emakideak eman ziren, baldintza batzuk ipini ziren, bai, hizkuntza kuotak adibidez, gero hori bazter batera utzi zen, gero hori abandonatu egin zen, inok ez zuen kontrolatu hori dana, eta abar, eta abar. Orduan, alde horretatik, esango nuke arauketaren aldetik, ezer gutxi egin dela. Beste alde batetik, pentsatzen baldin badugu komunikazio espazio antolatu daitekeela itxiduraren bitartez, esparrua eginez, gogora ekarriko dut lehen kontatu dudan historia. Estatu Batuak, Frantziak, Belgikak, Alemaniak daukaten botere guztiarekin ez dira gai hori itxi, ezarri eta komunikazio nazionala babesteko. Gu gai izango gara. Orduan, nik hemen zailtasunak ikusten ditut. Ez dut esaten ezer egin behar ez denik. Asko dago egiteko, baina honek muga ditu. Eta muga handiak ditu. Arautzea ez da erreza, errealitatea oso aldakorra da, eta araura heltzen denerako errealitatea erabate aldatu da, lehen beti gorako globalizazioa aipatu dut, hemen ere, egon badagoena, eta bar. Beraz, bide honek, bide hau jorratu beharra dago, baina bere mugak ditu. Bigarren bidea esaten nuen komunikazio ere muga. Hau da, funtsean, esaten nuen indar zentripetoan oinarritu. Komunikabide sistema bat eratu, propioa, nazionala, Euskal Herrikoa, eta erakargarri bihurtu. Horretarako behar dira komunikabide sendoak. Orain arte, zer eginda arlo honetan, hemen ere ezer gutxi. Prentxan ikaragarrizko, ia monopolio egoeran gaude, eta ez da ezer egin. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroan, bakoitzan egunkari bakar batek hartzen ditu irakurren 70%tik gora. Monopolio orantz goaz, eta ez da ezer egin horretaz. Eta hor, kolokan jartzen da soilik komunikazio espazioaren ideia. Hor, kolokan jartzen da aniztasun informatiboaren ideia eta pluraltasunaren ideia. Ez da, ezertxo egin honetaz. Komunikabide propio batzuk alboratu egin dira. Eta hemen, nik esango nuke, gatozen historiatik gatoz, gatazka politiko latz batetik gatoz, eta horrek faktura pasatu du komunikazio espazioaren eraikuntzan. Hemen euskarazko lehenengo prentsa jaio da instituzioen boikotaren aurka. Eta hor bizi behar izan da. Eta hemen telebista irrati publikoak jaso du bomba bat. Hori izan da gure historia azkenengo 30 urtean. Eta orduan horrek ez du lagundu komunikazio espazio propio bat erekitzen. Hori zailtasuna izan da. Eta ez nago epaitzen, nago datu objektiboak ematen. Hori ere pentsatu beharko da nola egiten diogun aurre. EITB-ren ibilbidean badago zeresanik eta beste debate bada eta jadanik egiten ari dena. Euskarazko komunikabideak hor daude, daukaten laguntza eskasiarekin. Orduan, hemen ere badago zeregin handia eta ezer gutxi eginda. Nik esango nuke komunikazio espazioaren auzian euskal instituzioek, bai, Nafarroakoek historikoki zertxo bait egin dute interes bat eduki dutelako komunikazio espazio propio bat izateko Baskongadetatik beriztuko zituena. Arrakasta gehiago edo gutxiagorekin, baina saiatu dira zerbait egiten. Araba, Gipuzkoa, Bizkaian aldiz, ez da egon ikuspegi estrategiko bat esateko komunikazio espazio propio bat behar dugu.
Eta honetarako egin behar dugu arautu, egin behar dugu lagundu, egin behar dugu babestu. Komunikabide batzuk eta besteak eta publikoak eta pribatuak. Gogo eta hori oraindik hemen ez da egin. Instituzioek eta instituzioak gobernatza dituztenek ez dute gogo eta hori egin. Eta hori ari gara pairatzen orain. Lehengo mapak horren isla dira. Josu, barkatu, amaitzeko konpartzu. Bai, eta amaitzen noa. Hemen txedokate txibatoa eta 5 minutu ematen dizkit. Baina bai, amaitzen noa, Bueno, pare bat oar. Helen, telebista o komunikabide tradizionalak aipatu ditut. Telebista da gaur egun, nire ustez, nagusi. Telebista zergatik, jendeak jasotzen dituen albisten iturri nagusia dalako, telebistan dagoelako komunikazio espazio estatala indartsuen, telebista delako gehien konsumitzen den medioa, ez albistetarako soilik, aisialdirako ere, bai? Eta nire ustez telebista gakoa da gaur egun euskal komunikazio espazio bat erekitzeko. Baina telebistak ere mugak ditu, eta datu batzuk emango dizkizuet. Mundu mailan, telebisten audientziak aztertzen baditugu zer ikusten dugu. Hoiek dira mundu mailan, 5.000 eta piko kanaletatik, egindako neurketetatik, hoiek dira mundu mailan euren merkatu nazionalaren 30%tik gorako xerra dutenak. Bederatzi. Hau da, batzuetan pentsatzen dugu, telebista bat egingo dugu eta telebista horren audientzia izango da, 50%, 60%, eta horrekin lortuko dugu, ez bagara islandesak, ez dugu lortuko. Zer esan nahi du honek? Honek esan nahi duena da, telebista barik ari gare behar dugula pentsatu telebistak pluralean, bat baino gehiago beharko da, publikoak beharko dira eta pribatuak beharko dira. Telebistak ere muga ditu, telebista batek muga ditu, medio bezala oso potentia da, baina bakar batek muga ditu. Telebista batentzat 1%, 2% ikaragarriko aldea da. Hori da, mundu mailan dagoen realitatea. Eta ja, amaitzeko, hau bai, hizkuntzaren auzia, badaki gero honetaz hitz egingo dugula, baina pare bat hitz egin nahi nituen. Hizkuntzak egiten du esparrua, hizkuntzak itxi, mugatu egiten du, nor komunikatzen den, eta nortzuk ari diren hizketan. Baina hemen galdera bat sortzen da, nik oraindik erantzunik ez dudana. Posible ote da komunikazio espazio bat, hizkuntza bat baino gehiagotan, ez dakat erantzunik. Galdera botatzen dut. Emango izkizuet datu batzuk, ja zaharkituta gelitu direnak, baina zerbait ilustratu dezakete. 2000 urtean argitaratu genuen lan batean, aztertu genituen, konparatu genituen ETB bat eta ETB biko edukiak. ETB bat eta ETB biak dira, enpresa beraren eta zuzendaritza berberaren azpian dauden kanalak, eta konparatu genituen edukiak. Emanaldiak orokorrean zer ikusten genuen? Urdinez ETB bat, gorriz ETB bi. Euskal Herriarekin zerikusia duten programak, ETB batean 70%tik gora ziren, ETB bian 50%tik bera. Euskal Herrian ekoitzitako programak, ETB batean 70%, ETB bian 35%. Espainian ekoitzitako programak, ETB batean 5% inguru, ETB bian 15%. Albistegietako gertaerak. Gertaerak, begiratzen genuen Euskal Herriarekin zerikusia zuten edo ez, nun gertatu den, nori gertatu zaion, non duen eragina, olako faktoreak. Eta albistegiak interesgarria dira arrazoi batengatik. Garai hartan, neurketa egin genuenean, albistegiak ziren bata bestearen itzulpena. Ez ja, zuzendaritza beraren albistegiak, bata bestearen itzulpena ziren, eta itzultzean gertatzen zen lost in translation. Zerbait galtzen zen edo zerbait irabazten zen, segun nondik nora itzultzen zen. Euskal Herrian gertatutako albisteak, diferentzia dago bi kanalen artean. Espainian gertatuak, diferentzia dago bi kanalen artean. Eta Euskal Herri osoan eragina dutenak, diferentzia handia dago bi kanalen artean. Zer erakusten dute datu hauek edo zer iradokitzen dute? Hizkuntzak asko ajola duela. Komunikazio espazioan erekitzean. Hala ere, hizkuntzaz gero arituko gara, eta nire erloioak ematen dit minutu erdi bat, eta ez dut aprobetxatuko. Eskerrik asko.